Udapartean atsedena hartzen duten kirolak dagoeneko prestaketa lanetan hasiak ditugu. Futbola besteak beste. Ohorezko regional mailan arituko den Zarauzko talde nagusiak joan den astean ekin zion aurre denboraldiari. Entrenamenduak hasi dituzte eta orain lagunarteko partidak jokatzen hasteko unea heldu da. Horrela, bihar abuztuak 11 asteartea, arratsaldeko 7:00 Asti futbol zelaira hurbildu ezkero, Zarautz eta Anaitasuna taldeen arteko partida ikusi ahal izango da. Zarauztarrak hau izango dute euren lehen partida eta askoitiarrak arerio polita dira euren arteko indarrak neurtzen hasteko. Dena den, abuztuak 14an ere bigarren partida bat ikusteko aukera izango dute zarauztar zaletuak. Orduan, Zarautzak Euskalduna Andoaingo taldearen bisita izango du arratsaldeko 7:00 ezan da bezala datorren ostiralean. Tartean, futbolzaleak ez duzue aitzakiarik beste partida bat ere izango da. Asteazkenean abuztuak 12, arratsaldeko 6:30 lagunarteko partida izango baita. Athletic B eta Sanse aurrez aurre izango ditugu Asti futbol zelaian. Hori asteazkenean, gogoratu, bihar 7:00 Zarautz eta Anaitasuna lagunarteko partida interesgarrian.